Bai sareak helburu argi bat dauka. Entitate edo enpresa bakoitzean martxan jarri diren berdintasun planak gizartean duen inpaktua biderkatzea. Eta gainera erantzuten dio entitate eta enpresek beti izan duzuen eskari bati, hau da, zuen arteko harremanak indartzearen eskariari. Emakunde da sare hau nolabait koordinatu eta bultzatzen dauena, baina sare hau zuena da, entitateena. Zuek eratu duzue sare hau. Bai, esan duzue aurrera egiteko prest zaudete.